Nei hola gustatzen zait, hori gabe. Unibertsitate garai hortan eta xoxi gabe hasi ginen hola lagun batzuk surfeatzen eta furgonetakin, hipoteka baten sartzezula dirua, ez ni nahi egoet, bidei baten sartu eta beste kultura batzuk ezautu. Hoi da aberastasuna eta aberastasun horrek ez dauka preziorik. Ezetz. Zer nahi egoezu, ondasun materialak bildu edo esperientzia vitalak bildu. Nik argi dakat. Nik ja ezautu ditut aimarak, kurduak, amazigak, eskimalak. Joan dene negun Mexiko mendebaldean egon ginen, motxileuan. Eta azkeneko zuen, Islandiara jutea erabaki genuen, zoragarria da. Eta hurrengo neguan, pentsatu dugu, Brasilgo kosta jutea surfeatzeko aprobetxatuz. Ez daukate aspertzeko astirik ikusten dezuenez, eta importantea, Brasilen uda. Ez da hain urrutia joan beharrik, Korsika adibidez mundiala da, furgonetan ekin ibiltzeko, eta ona, baina ona, Portugal. Hortxe dakau eta ahaztu egiten zaigu, eta gainera merkea. Furgonetak dakan ona da, emate izune askatasuna ez? Gustoa nahola? Hemen gatuko naiz, 500 astebete edo 2 aste. Gustoa ez nahola? Esaten, guazen beste toki batea, dena bentaja du furgonetak. Hau 1000 izarreko hotela da. Gertatu daiteken txarrena, Hondurasen geunden eta gurpila pintxatu zitzaigun, hor errepide erdin, etzion inor. Bapatian etorri izan hango persona bat, konpondu zigun, lagunak egin ginen eta azkeneako bere etxea gonbidatu gintuen afaltzea. 10 pertsonako famili baten zeukan gutxi hori gurekin elkarbanatu zuen. Lezio bat atera nuen. Ez dagoela sufrimendu dosirik gabeko une gogoangarririk. Hori hemen gatze zaizu. Bai, herrimina izaten deno izian hemen, ez dizut gezurrik esango, baina ederra da, etxetik milaka kilometrota egon da ere gustoa egotea. Azken batean etxea aparkatzen dezun tokian dago. Turista esate jazu? Ez. Ni bidaiaria naiz. Ni mundua bidaiatuz ezagutzen duen espiritu libre bat naiz.